Guzti hauek omendu nahi ditu AEKak eta korrikak. Igo da dira mesedez ere bai, Gerediaga elkarteko lehendakaria Nerea Mujika, bai, eta Azoka Telebistaren izenean Oian Agirre. Era berean, hurbil daitezela AEKaren artezkaritzako kideak, Hemeretzigaren korrikaren eta AEKaren oroigarria emateko. Eta orain, orezko dantza egitera igoko da Jon Maia orain, Kukai dantza taldekoa. Sakonki maite dut ene herria. Sakonki amorrazten dit ene herriak. Sakonki ezagun dut. Sakonki ez ezagun dut. Ematen diot ene bizia. Ematen ere sakonki ene heriotzea.